Bueno, nire aitan aike, Jose Luis Sopelana Iglesias, da, bueno, 1910 jaioa Begoñan minoko herriz esan, da gero ja Bilbora lotu zen, baina Begoñako herrizen, eta, bueno, ja familia abertzalea, PNV-kua, bere aitona, Begoñako alkatie izen zen, PNV-tik, eta gero eurek, bueno, bizizen gaur egun Bolueta osoa ezagutzen duguna, hori Begoñako oso bazan, eta familia etxia eukieran. Da, bueno, bera nahiko gazteatik hori administrazioko zereginetan daula, eta diputazioen hasi zan lanien. 30ko hamarkadan, zehazki ez dakin noz, baina, bueno, diputazioen eta Etienne Zabelan, Gran Biako hor egun aldundizen nagusizen goitza, hor eukiesan buleguek, atxin eta hor asko ibiltzen zala, beti entzun dut Labina eta inguru hortan asko guztako gaztetan. Da, bueno, berari eta 5 urtekin harrapotzan 1996 da neko sartu tegoen PNV, mendizale amorratu esan, beti zen da. Da, bueno, beraren nunin orakoek egiz esan etzien, azken sasoi arte gutxin joguz berba, ez dakit hautzak desarrotziarren edo. Baina, bai, eta emoten zaben, beti zala, intendentzia zereginetan, bulegoko zereginek egiten zabezela, ni beti, igual gaztetan dalan, jai pregunta dut dalan, gerran zer, gerran tiruk emon bide, eta bera gongo zan, intendentzian papelak eta egiten da, hori zen da gutxi gora bera, oin arte jaso izen dodana. Gero, bebai, paralelo gero hitz egingo dugu, bera nahi zan inguruen eizen zara batez ere nire abia puntue lantxoa goitieko, pizka junaz jakiten, nun egon zan, bere bataioi Larrazabal izen zala, Larrazabalek zer egin zaban, Larrazabal zer suposatzen zaben, zala bataioi bat PNV-tik sortutakue, goza datu asko nun egon ziren, batez ere nun egon ziren, eta gero behorti lotzen duaz, zergatik gu txikitan, egiten genitunean familiako txanguek, guten ginen eta importanti esan Zeirigainere igoti. Ontsen hoiara, baina Zeirigainen dan dauzen zuluek eta holan, guretzakoan zulo batzu diez, eta entzun izen dugu, izango zan, frentie, bombak eta honeko minoko zulue dauz, minoko dauz. Baina, klar, nire ikikentzako, bere familia zauzuan egoti, berarekin egotie, eta buruen ekingo zabezenak nik ez nek izen, 18 urte edo ekingo nabezan, eta horre biaketzuek, eta zergatik pasetan ginen bakoitzien mainari herritik, zergatik Santiguetan zan, bera, hartzen zaben, eta Santiguetan zan, da... Aitaren egiten zuen. Hori da, aitaren egiten zaben, da ez naben jakitzen zergatik zen. Pizkakuna surtietan, eta nire aitakin batez ere itxe egiten lantzien behin, galdetuten, lotzen gauzak, eta hortik urten da, pizkat... Baina zure ekita, Larrazabaleko izen zen, eta gerra ostean zer pasatu zitzaion, Jose Luis? Gerra ostean, oste-ostien, nahiko ondo, baina kostata berak gerra amaitzen danien, amaitu bazan, zelan da, bera Santoñan dau arma ustien, eta handik bialdu zabien Burgosera, egon zanan espetxeratuten, denbora luzez, hori behentzun izen dut, Burgos horren inguruen deko goran komo markaute, eta ostien ja, usto 51 edo lan askatzen dutela, da etorten da Bilborantza, eta Bilbon berak badago pasarte bat asko dutena ikertu, baina berak antzadanez Larrinagako espetzien PNV-kuek eguezela zaintzen barruen eguezan beste bandokuek, zelan da egon zan erasoren bat, bombaketa bat Bilbon, eta beste taldekuek Republikar Zaldiek junzila Larrinagara, eta PNV-kuek jarri bari zen ziren pizkat, esaten ez, ezin jeikie hartu, eta tiro batzuk emon da listo, eta gestoarek, antzadanez, hanbarruen eguen frankistaren batek edo behatu zen jugadarrekin, zegaitik gero jente hau ekin zabela enpresak sortzeko eta holan,
pizkate montzen bazekiz oso ona zala bere zereginetan, administrazioen eta horan, eta Amilibia enpresi motozanien Montevideon, ekin zaben horre lanpostuen nahikoari. Urten bezain pronto Burgosetik, hasi zan Amilibiako enpresan, hasi gan egon zan hor San Fauston, horre bi taberna dauzela hor San Faustoko lehen futbol zela izarra, ez dakit zaitzen hori taberna. Tokieder tabernan horre goizen dugu esan hospedazeko etxik, horra torri zan bizitzen. Hor bizitzen zan bera ziran Durengon, baina bitartien bebai Abadiñora eskolara etorten zan bere bikoti ezana, eta orden erabaki zuten familizi esortzien Durango, aukeratu zuten, biak bikotarrak izen da, torri ziren Durangora, eta hortik sortu izan, gero nire aita eta bere nebarreban familizan. Baina, bera gerra hostien, beti uste dizen dela oso esatekua hori pasau bida, astu bida, atxinitzi bida, baina berak oso barruen eruten zaben gerran bizitako ez, etik guri transmititu dozkut, ez inoz gorrokuekin edo da, hori izen da beti, hori izen dela bere idei. Baina, ni bera hiltzen da nien 14 urte neukozan, eta notzan bez gauza askorik galdetzen honetaz. Eta, ez da gizagisa, horrek bere ikuruen, gero ja, nagusi gilzan, eta bere familiza ondizek gizaba, baina, gerra hosti ja txinitxitxe, baina gero hasina zarakatzen, eta bai, ikintzabela epaiketak, gero bai, kontetan dago gaita, beti hostien dolan, paso zabela nahiko txartoz, egaitik, bai, antzadan ez ikintzabela kargu bastante potentiek Larrazabal bataioien, eta diputazioen eguenez enlaze moduen, eta sosak manejatan zabezan gerrakuek, eta hor hasina zela harakatzen papelak, aurkitu dut bastante dokumento, berak eskuz idatxitxaku eta holan, eta hori niaten txino deitu ezta, egon azor Sabino Aranan, de fundazio eta holan, eta bere gauzak aurkitu duaz. Bere izena agertu ezarren, bere letraz idatxitxako dokumentu, eta hori egize da orduen esatoztiena, berazala administraria, eruten zaben olako gauzak, hori,